duela 20 urte, Kotxo Soriako ziega batean aurkitu zuten, hilik, eta, beran izugarrizko ondorioa izan zuen, garaioetan bertza den bat ginen, baina, nik uste dut denoi burura tortzen zaizkigu ez, egun horietako irudiak eta bar, hor argazkik eta artxiboak ere hor badaude ez, bino horren aintzinen ere zen nolako mobilizazio egon zen, nola herriak nola gainezka egin zuen, eta nik uste dut garai horretan kontzientzia minimo bat genuenentzako, zerbait barrenin gelditu zeguna izan du dela beti, eta geroztikan beti egon da urtez, Kotxo oroitzeko deialdia, ez modu desberdinetan, urte desberdinetan, igual gero zehaztuko du gehiago ez, nola egin izan du den. Baina, hau izan ere data borobil bat, eta 20 urte ondotikan, garrantzitsua zen. Garrantzitsua zen, ez bakarrikan oroitzen segitzeko, baizik eta duela 20 urte hor egonet zirenak, edo ikusi ez zuten horiek, baita izatea transmisio hori eta jakiteko ere zer gertatu zen eta zer suposatu zuen bera bezalko herri batentzako. Kotxoren pasio bat mendia zen, eta uste dut ere Euskal Herriak badaukala horrelako lotura sakona naturarekin, azkenean naturaz inguratutak gaude, eta dokumentalari forma emanez ikusi genuen nola ez da horrela beti, baina lauburuaren esanahi bat lau elementuen esanahia hartu ditzakela, eta horren harira ikusi genuen nola horrela estrukturatu genezakeen dokumentala. Eta horregatik dokumentalak izango ditu horrelako etenaldiak non ikusiko dugun naturaren lau elementu horiek nola ematen duten forma gure gizaki bizitzan. Gertatu zen kontesto jakin batean, gatazka jakin batean, eta hor zegoen tartin tortura, eta torturatik haratago uzten ditula zauri sakonak, hau izan sendatzeko agitzaileak direnak. Baina gero hor sartzen dire bertze faktore batzuk, torturak zuzenean generatzen dituen zauri eta zaratago, horren ondorioz sortzen aldiren erruduntasun egoerak eta bar, horiek ere izugarrizko mina eta kalte psikologikoa egiten dutenak, eta lehenbizko atxilo aldi horretatik ere, Kotxo kalera ate izen, rekurso bat tarte zegoela eta argitzarte, eta berriro sartu behar izan zen espetxera, sartu arazi zuten, eta ere hor ardura utzikeriak egon ziren, ze behar batzuk bazitun, aipatutako jasandako torturen ondorioz eta tratamendu psikologiko bat ere bazun, eta horiek ez jasotzea ere, izan zituen ondorio batzuk, eta izan zuen akabera bat. Orduan, hor sartzen dire faktore desberdinak, mino utzikeri hori, aipatu dugun utzikeri ere agiz kontziente izan zela iruditzen zaigu, eta elemento bat salatzekoa, eta hori erdigunen kokatzeko moduko ere. Gutunetan beti esaten dugu hitzetan edo hizketan gaudenean ezin duguna esan, ez? Eta gutun horiek irakurtzea izan zen polita eta ere mingarria. Ze ikusi dezakezun nola dagoen pertsona hori benetan. Eta ni kanpotik ikusita ikusten da nola ez dagoen ongi, ez? Eta batzutan ere jarri nahi dugu horrelako koraza bat eta bestei ezagite dena ongi dagoela esatea, baina gutunetan ikusi dezakegu nola oso latza den kartzelan bizitzea eta nolakoa den harremanak mantentzea kartzelan egonda. Asko esaten dute gutonek eta horrere lanketa bat dago hitzetan. Nik uste dut nire perspektibaten Kotxoekiko badirela bi fase desberdin. Bat da dokumentalaren lanketaren aintzinetikan eta bertze bada dokumentalaren lanketaren ondotikan.
Ze aintzinetikan kotxo da figura bat herrian agiz presente egondu dena beti. Muralak zirela eta, urte horrena zela eta solasetan, ez? Tarteka agiz naturala izan du da beti, kotxoen izena, oroitzia eta anekdota pila bat badaudelako ere, ez? Eta orduan kotxo bai zen figura bat ezaguna, igual atzerrian bizi den senide bat bezala, ez? Hor dagola, bino ez duzula zuzeneko harremana berarekin, eta gero dago bertze kotxo bat niretzako pertsonalki dokumentala lanketan ondotikan. Ze lanketa honetan, jaso dugu materialen ari da ere, lehenbizko aldia izan dudanik ere kotxoren ahotsa ditu dutena, ez? Bideotan eta bar. Eta da raroa da, ez? Erranez pixkot sensazio duzu izautzen duzun pertsona bat, eta lehenbizko aldiz orain aditzea bere ahotsa. Eta gero, testigantza desberdinak dokumentaren grabaketan jasotzea, sakontzen duzu agitzez gehiago pertsona horretan eta ezain bertze figuran, ez? Igual ordura arte figura bat zen eretzako, eta lanketonen ondotikan pertsonalizatu dut agitzez gehiago, eta polita da, ze dokumentalaren helburutako bat hori bada ere, ez? Kotxoren figura edo pertsona horreri justizia bat egitea ere, ez? Titularrak urriaren 2028ko urriaren 2028ko titularratikan haratago joaten zen pertsona bat zen, agitzez gehiago. Eta dokumental horreri justizia egin nahi dio, memoriaren lanketaz haratagore. Ez zuten hitz egin gaiari buruz. Orduan, dokumentalean topatuko duguna izango dira lehenengo hitz horiek. Emozio askoz bilduta eta baita inoiz ez ditugun entzun horrelako hitzak, ez? Azkenen beldurra oraindik dagoen erraminta da, hemen herrian dagoena, eta batzutan ere badaukagu hor barruan zerbait ezin duguna hitz egin. Eta hori da azkenin ere heriotzak ematen duena, ez? Eta entzungo dugu denetarik, ez? Nolakoa zen kotxo, horrelako lehenengo kontaktua, eta gero ere joango gara urte latzen barruan. Eta, azkenin oso ariketa gogorra izan da, niretzako, ze azkenin ez nekien nola zer izango zen topatuko nuena, baina ere testigantzak eman dutenentzako. Ze oso gai latza da. Kotxoren heriotza gertatzen da gatazka garai batean, bino gatazka hori egon badago gaur egun ere, bertze termino batzuetan, bino gatazka egon badago. Eta horren barrenin dago memoriaren lanketa hori, bakire batzuk modu batean landu nahi dutela, edo saldu nahi dutela, horretan badago lakenta sakon bat, eta dirua unitz, pelikulak egiten badakizkigu infiltrada eta horrelako gixak daudela. Eta gu badugu historia bat kontatzeko ere, badugu nahi baldin bada bertsio bat kontatzeko ere, bizipen zehaz batzuk kontatzeko ere. Eta honek horreri erantzuten zion, eta dokumentaleko lanketa probestuta iruditzen zaigun garrantzitsua, erranduzun bezala, gauz zabalago bat ere eskaintzea lanketa horretan eta relato horretan eragiteko memoriaren perspektibatik.